Kanta dezagun danok, gaur da egun alaia, Jesus piztu da eta kanta haleluia. Kanta dezagun danok, gaur da egun alaia, Jesus piztu da eta kanta haleluia. Postu aingeru, postu zeru lurrak, postu eliza, postu herritarrak. Kanta dezagun danok, gaur da egun alaia, Jesus piztu da eta kanta haleluia. Kanta dezagun danok, gaur da egun alaia, Jesus piztu da eta kanta haleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, gauza guztien egile eta doain guztien emaile den Jauna izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenide maiteok, presta dezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu alezeteko. Erruki Jauna, Erruki jauna, Kristo erruki, Kristo erruki, erruki Jauna, erruki erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, gogo garbien itxaropena eta argia. Arren eskatzen dizugu, emaguzu gaitasuna otoitzarako, eta eskerroneko bihotza zugabe beti gorezteko. Zure Seme Jesukristo gure Jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta reg bizi-beizera gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginak liburutik. Egun haietan, bazen batzar nagusian Gamaliel zeritzan fariseu bat. Herri osoan itzala handia zuen, lege irakaslea. Apostoluak apur baterako kanpora ateratzeko agindu ondoren, batzarrean zutik honela hitz egin zuen. Israeldarrok, begira ondo zer egitera zoazten gizon hauekin. Oraindik orain atera zen Teudas ere, norbait bazelako ustean, eta 200 bat gizon bildu zitzaizkion. Baina hil zuten eta haren jarraitzaile guztiak sakabanatu ziren, eta dena hutsean gelditu zen. Haren ondoren, errolda egin zen garaian, Judas Galilearra atera zen, eta hainbat jende bereganatu zuen, baina galdu zen hura ere, eta jarraitzaile guztiak sakabanatu ziren. Beraz, ona nere aholkua, ez egin ezer gizon hauei, doazela, horien asmoa eta jarduera gizakien gandikoa bada, bere kasa deseginduko da. Jainkoa gandikoa bada, ezin izango duzue desegin. Ez dakizuela gerta, jainkoaren kontra borrokan aritzea. Onartu zuten haren iritzia, eta apostoluak deitu eta zigorkatu ondoren, Jesusen izenean hitz egitea zorrotz debekatu zieten. Ondoren askatu egin zituzten. Apostoluak pozez atera ziren batzarretik, Jesusen izenagatik iraina jasateko jainkoak duin aurkitu zituelako. Eta tenplua naiz etxe, etengabe irakasten eta hotz egiten zuten, Jesus Mesias delako berri ona. Jaunak esana. Gauza bat eskatzen dio jaunari, bizi nadila jaunaren etxean.
Gauza bat eskatzen diot jaunari, bizi nadila jaunaren etxean. Jauna dut argi eta salbamen, nork ni beldurtu? Jauna biziaren babes, nork ni izutu? Gauza bat eskatzen diot jaunari, bizi nadila jaunaren etxean. Gauza bat eskatzen diot jaunari, horren bila nabil ni, bizi nadila jaunaren etxean, neure bizitzako egun guztietan. Jaunaren edertasuna miretxiz eta haren tenplua zainduz. Gauza bat eskatzen diot jaunari, bizi nadila jaunaren etxean. Ziur dakit jaunaren ontasuna gozatuko dudala bizidunen lurrean. Itxaron jaunagan, eutxi gogor, izan bihotz, itxaron jaunagan. Gauza bat eskatzen dio jaunari, bizi nadila jaunaren etxean. Aleluia, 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 aleluia. Gizakia ez daugit bakarrik bizi, Jainkoaren ahotik ateratzen den hitz guztitik baizik. Aleluia, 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 aleluia. Hauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Galilea edo Tiberiadeseko itsasoan bestaldera joan zen Jesus. Jendetza handiaz zihoazkion ondoren, ikusten baitzuten nolako ezaugarriak egiten zituen gaixoaengan. Jesus ordua mendira igo eta han eseri zen ikasleekin. Hurbil zen Paskoa, juduen jai nagusia. Jesusek jende asko zetorkiola ikusirik esan zion Feliperi, non erosiko dugu ogia hauei jaten emateko. Zirikatzeko esan zion hori, ongi baitzekien zer esan behar zuen, zer egin behar zuen. Felipek erantzun zion, 200 denarioren ogia ez litzateke nahikoa izango, bakoitzak puska bat izateko. Ikasleetako batek, Simon Pedroren anaia, Andresek, esan zion, bada hemen 5 sagarrogi, eta 2 arrai dituen mutiko bat. Baina zer da hori horren besterantzat? Jesusek jendea eserarazteko agindu zien ikasleei. Belar ederra zen leku hartan eta denak eseri ziren. 500.000 gizonezko ziren. Jesusek ogia hartu eta ezkerroneko otoitza esan ondoren, eseritakoen artean banatu zituen, eta oro bat arrainak ere nahi adina. Haze zirenean, Jesusek esan zien ikaslei, bilitzazue ondarrak, ezer galez dadin. Bildu zituzten bada eta 12 zazki bete zituen 5 gar horietatik jan zutenek utzitako ondarrez. Jendeak orduan, Jesusek egindako ezaugarriak ikusiri hau zioten. Hauxe da benetan mundura etortzekoa den profeta. Jesusek ordea errege egiteko indarrez eraman nahi zutela oharturik mendira alde egin zuen berriro. Berak bakarrik. Jaunak, esana? Eskerrak zuri jauna. Hauxe da benetan mundura etortzekoa den profeta.
Hauxe da benetan mundura etortzekoa den profeta. Ze esaldi eder. Baina aldi berean ze tristura ematen digu esaldi hori aitzie. Eta jakitie Jesusen gana dijoalako esaldi hori. Zergatik, poz ematen digu eta errege bezala hartzen dugu pertsona bat gure zabela asetzen duena. Egarria asetzen diguna, gozea asetzen diguna. Baina salbamenare inporta altzaigu. Hortan ez gaude ados. Edo ez zaigu askore inporta, nik nahi dut gozea ez edukitzea, egarria ez edukitzea. Eta gozea eta egarria kentzen didan pertsona hori erregetzat hartuko dut nire bizitzan, eta erregetzat egingo dut nire nazioan. Ze tristea. Horregatik, gure jangoikoa hori ikusita alde egin zuen mendialde batea. Berak bakarrik. Gaur gure jangoikoei eskatzen diogu berak haze dezala geure salbamenaren egarria. Hoixe da. Hemendik urte batzuta ez dugu ez egarririk, ez gozerik izango. Baina salbamenaren beharra edukiko dugu. Eta hori ez da inon erosten edo ez da inon aurkitzen, baizik eta berak ematen digu, berak eman nahi digu. Eta gu beste gauz batzutan zentratuta gaude. Gaur Eukaristi honetan Jesusi eskatzen diogu zentra gaitezela geure salbamenean. Eta eska desaiogula geure otoitzien geure salvamenaren alde. Decía que en el Evangelio de hoy quieren hacer al rey, a Jesús, porque les da de comer y les da de beber. Y están saciados. Con este sí que vale para rey. Lo haremos rey de nuestra nación y así estaremos saciados. Qué triste es ver que esa idea va para Jesús. Porque Jesús no vino a saciar nuestra sed, nuestro cuerpo. Vino a saciar nuestro alma. El alma tiene una necesidad de salvación. Es con el que nos vamos, con el alma, es con quien nos vamos a encontrar delante de Jesús. Y nuestra alma no tiene sed, no tiene hambre, solo tiene ganas de salvación. Por lo tanto, que nuestro hambre y nuestra sed nos lo sacie el trabajo que Él nos da, claro que sí, pero que Él nos dé la salvación, que es una salvación para no unos años, sino para toda la vida eterna. Pues le decimos al Señor y le pedimos en esta Eucaristía que en nuestra oración tengamos en cuenta, como tenemos en cuenta nuestro hambre y nuestra sed, nuestro sustento, que tengamos en cuenta nuestra salvación. Zuzen dezaizkiogun zenideok eskari hauek jangoikoari, geure alde etengabe otoitzean ari den Jesusen izenean. Bataiatzean, Kristoren gorputzatal egin ginen kristauok, norbere egitekoa leialbetez, egin dezagula jainkoak nahi bezalako zenitartea. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Munduko ikerlari, jakintsu eta teknikoak zaila daitezela zientziaren emaitzak pertsona guztin onerako erabiltzen. Ez gizakiak eta herriak menderatzeko. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Itsasoan, mendian, errepidetan edota zerbitzutan lan egiten dutenek izan dezaiotela begirune naturari eta pertsonari
eta atera ditzala jaunak arrisku guztietatik. Ezka desaigu jaunari. entzun arren jauna. Jesusek gaur guretzat zatituko duen ogia jango dugunok egin gaitezela bat berarekin geure bizitzako une eta jardun guztietan. Ezka desaigu jaunari. Entzun arren jauna. Kristau elkartea gareno jakin dezagula jangoikoaren deia gaztei entzunarazten. Haiek bere bokazioa hausnartuz eta erantzun ahal izan dezaten. Ezka dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Edeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau. Lurra indarrak eta gizakiren lanak sortua. Hau xengo zaigu betiko zorinaren ogi. Bedenkatua zu jauna, orain eta Edeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxon indarrak eta gizakiren lanak sortua. Hau xengo zaigu betiko zorinaren edari. bedenkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok egin dizagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Hartu bihotzonez jauna, zeure familiaren eskaintza eta zaindu zeure babespean. Zuk emandako doainak galdu ez, baizik eta betierekoz ondasunak eskura ditzan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna dauzkagu. eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Zu jaun hori beti gorestea, baina poza handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa, hila eta eskaina izen den aldi honetan. Bekatua eta eriotza ezerezturik, berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta berarengan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingero guztiek ere horregatik dute beti eta beti zeure intzaren gorezpena kantatzen. Santu, santu, santua, Diren guztien jainko jauna, zero lurrak beteri dauzka, zure ezteka, Hosana zeuko jenetan, berenkatu jaunaren izenean datorrena. Hosana zeuko jenetan. Santu zerbait jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu behar duek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta piztu zela jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta Santuarekin, Fernando gure gotzearekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Belen, Jon, Juan Mari, Margarita, Dionisio, María Jesús, Joseba, María Jesús, Andrés, José Manuel, Imanol, Jesus Mari, eta itxasgain elkartean hildako zenide guztiek. Hildako guztiak ere, harritzazu zeura aurpegaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldu guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiek batean gortzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizalde eta gizalde guztietan. Zapatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitoz, beldor gabe kanta zezagon. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaigu gaur, egunondako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazuziten taldigan egortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pake agur egunotan zure errokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zure akosketa indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure lizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu lizari pakea. Eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espiritu. Emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Hemen Jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor zuen eretxean zartzeko, baina zazuiz bat eta zendatuko naiz. Hor zaude Jesus, aldarean, gorde nahi zaitu,
Egin dezagun otoitz. Zaindu beti maitasunez, jauna, zeuk salbatu dituzunak, eta zure semearen nekaldiari esker askatu dituzunak, postu daitezela haren piztueraz. Errege bizbeizera gizaldi eta gizaldietan, bukatu baino lehen, jakin dezazuela, Jesus gurtzeko aukera izango dugula orain. Ahora, al terminar la Eucaristía, tendremos tiempo para adorar al Señor. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. eta pedinka zitzatela jangoiko alguztidunak, aitaak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerra jainkoari. Agur, Jesusen ama, Virginia Maria, agur, itxasoko izan, Virginia zainera. Agur, zeruko eroski, oskitan jendea, agur, nekatari, kaiak kastaltera, agur, nekatari, kaiak kastaltera, baina zugatik gande, bihozak ezin du, zure ganadikoa, zugan bizi nahi du. Virgin paregabea, bere garazatu, agorra maderea, agurra agurra agorra maderea, agurra agurra. Eskerrik asko, etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten gea. Arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.